gaurko ibilaldia urtero egiten da ibilaldi komarkala. Eta orduan aurten tokatu zaio Irurai. Eta bertan Tolosako komarkako 10 herri biltzen gera. Eta egin dugu 6 kilometro eta pikoko ibilaldia. Jongea aurrera Irura kanpotikan pixka bat ikusiz, ero Laskibarreko zona hortara, eta gero herriai eman diogu buelta bat. Eta, jendea oso gustoa gelditu da, zergatik ibilaldia, esan dugun bezala, mendikoa etzan baizik eta zelaiagoa. Zergatik gure adinean nabaritzen hasten da mendiak eta bai. Elkartu gera 94 persona. Eta bazkaria ikusten dezun bezala, oso ondo junda, jendea oso gustoa dago. Eta berriz ere, bertan aukeratzeko datorren urtean zein emango duen ibilaldia, ze herriak izango duen ibilaldia, horri bilinaiz bat eta besteai aitzekia jartzen zergatik, inok ez du nahi hartu beti zea hori ez. Eta orduan azkenean urnietai eman dio zergatik. Herria sartzen gehan Tolosaldean geha, berastegitik hasi eta urnietaino. Ebie baino asko zazobe, gainea Laskibarreko zona hortan daukagu zuaitzak eta itzal asko dago lekua, eta hor egin dugu piskola bisa edo fruta batzuk eta frutu lehorrak eta ura eta hor hartu diteu, eta egon geha bertan 21 minutu eta pixka freskatu dira, kamiluan erdia egin dutenean, zea hori izatea, tarte hori lasai-lasaioteko oso nahi izan da. Ezagutzeko zein ginean ibilaldi honetan, zapi horiek eman diteu. Eta jarri dugu hemengo zean izena. Irurako jubilatuak, Eguzki Txoko. Eguzki Txoko jarri dugu izena, jubilatun egotitza berriai. Eta oso gustatu zaila asko zergatik era horta gendik egun zein zian gure taldekoak eta zeinez baten batek zio zerren beharra bazun atenditzeko eta bar. 12 ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazpen dana.